Bueno, etxaldean, bengea. Ikusikoa ez da? Bueno, gu prest. Hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkeu Etxalarko Elizagoien naiz bai, erromeri online hontan parte hartzeko aukera emateagatik eta gukin gobatzeagatik. Ilusio zartu deu eta urduritasun puntu batekin ebai, ze biok elkarrekin mikro baten aurren inoiz ezea jarri. Orduan gaur izangoa, gure lehenengo aldie, eta pantailaz bestalde zaudeten denakin konpartituko deu, eta aber ze politia ateatzean. Eta bestalde esan baita ere, gaur aman egun edala aprobetxatuz, zoriondu nahi diteula hor beste alden zaudeten ama guztik, eta batez ere gu bion amak. Orduan zorionak ama, Inese bai, eta saio hau zuentzako. Ondo pasa. Txaldon.
askoak salatu alare. Kondenatua gero barkaneri gabe, infernuko askoak salatu alare. Nire kotxo bagaien harimaren alde, eta erromeria infinitan daude. Nire kotxo bagaien harimaren alde, eta erromeria infinitan daude. Bueno, ez dizuet esan, gure izenak, bazpare. Ez da gure burua aurkeztu. Alde batetik Josu Alpisua Aramakoa, eta ni Ametxe Arteaga. Ez hau ez gaitu nantzako, bazpare.
Oixo. Bueno, guzkio dantzan hasi zate batzuk, ezta? Animo! Antina ingoak zurekin egen utzi, berta ez gaitezen gero itxusi. Nahi badezu eskonduta elkarbitzi, zedotea duzun esaren bizi. Guarda solkirten mozta, dakata bihotza, aitonen sombreroa, azpeko zuretzat. Zerritzako teguntzak gainera ez ezak, horinak jarra bere gaueko jarretzak.
Entzun zaidazu mutil bihotzakoa, hoberuko beste bat aukeratu. Ninen txaskatik da bihotzonekua, ta inurik ezin zaitut onartu. Guarda sorturte mozka, zaitaka bihotza, aizonen sombreroa, azeta zuretzat. Zeukitarkote untxak gainera ezeta, orina zarra ere gaueko gatuza. Aire! Zerotean duen esanitzon garbi, terrorriztuinen jakiteko larri. Ondo jakin duzu orain nire berri, hobetu dana ezan ez etorri. Guarda solkirte mozka, zeukata bihotza, aizonen sombreroa, azeko zuretzat. Zeukiko erdote untxak gainera ezeta, orinak zarra bebe gaueko gabeza. Ahora, ¿dónde va? Hore, guantxe pasa behar zen. Bueno, eskerrak. Bazpare, beste bat ebagan dukuen da. Horrek egin beharko dugu. Guri pasa behar. Hala, harina joko bai.
Bueno, goxo bat. Agartzen zateatzen, no? Beste soinukin. Ensaio eta genduken da.
Kasualitate zuene, olako sorpresa zehonak diren, zakit noiz baina espero nuen, ikuste alen baile. Begiratzen zaitu gertatu ere, istante berean begira zaude, eseroso baina ezin alare, berriz begiratu gabe. Zenaren aginduzio batera, hauso bat eman ez beti aurrera, eskutik eskuran ez du berdera, goazenak elarrera. Iluztasunaren maiteak maite, isilunean da momentu batez, kantatzen zaiguna azteren betez, denak kasualitate. Gara heldu kaia barrura, nola belauzia bere tortura, aldura zabaldu pixkana ura, zeingatu zaigu aingura. Sosegu hartuta bibiltari, portutik irten da kontu kontrari, eskerrak eman ez esarka dabi, kasualitateari. Maitia naizerako, iritsi egunero, zunita zoro goizeko. Izen bat naizerako, baino tegutuka, guztiko duzure entzako. Maitia naizerako, iritsi egunero, zunita zoro goizeko. Heriotzak eman ezkero, zure bihotza bazkaratzea, iraino zeriozu, igerta izango lezero zure besoeta. Ile presera maten, baino tekazela, ere maiteko zaitu. Barrengo nere dio, zago dut paretan, zure izena idatziko
Inoiz presera batean, baino tekatzea, ere maiteko zaitu. Barrengo nere bihotza goluztaretan, zure izena idaziko du. Heriotzak eman ezkero, Zure bihotza baztertzea, Ida noche bihotzu, bilgeta izan baino, zero zure desoreka. Bueno, guk segingo dugu, zakit, nekatzen aizeaten, o guztu aizeaten, o... Nire ez da ez aitzen, ez da ez ikusten da. Venga. Haitze matua! Ja!
Bueno, intentzio onakin etorri zaigu hemen teknikoa aldrebes omen gaudela abixatzea, baina ez dakigu, Bea saiatu eta uste buelta eman daukerrago jarri gaitula eta berriz lehen bezala gaudela. Mobilei buelta eman beharko jozue.
Azkeneko arinen. Bueno, listo. Ja bukaerako kale jira bakarrik falta zaigu. Eta, ez dakit ze esan? Nei denbora oso azkar pasa zait, hor beste alden zaudetenak ez dakit. Ze ikusiko zen duen, ze haituko zen duen. Ni oso gustu haitu naiz. Zu? Nire, nervioso pixka baino, ongi. Dena ondo ezintzun atea, hori gehiagik eskatzea zan, da bueno, anekdota txikioi, holaxe geldituko je. Beste bateako anekdota bezala, ze kontatu edukitzeko ere. Eta, bueno, eskerrik asko. Eta, hala, azkeneko kale jira honekin, beste bat arte eta agurro esango izu. Eskerrik asko. Gorria,
zune posia. Beruzte maiteko dio nere amaketari. Nere aitak amari gorria ekarri. Eskerrik asko eta beste bat arte. Asko.